Bilboko getxokoak gara, aiz errotatik gatoz. Eta hemen ekarri ditugu kimika eta koloreak relazionatzen dituzten zenbait zeiakuntza. Lehenengoa dauka guardoa urbi urtsa eta galetuko diogu Inigori, ea nola egiten den. Kaixo Inigo. Haupa, ba, egin duguna izan da, bueno, ardo botila bat ekarri dugu, baina guk oraindik ez daukagunez adin nahikorik ardoa edateko, ba, hainbat, bueno, ura bihurtu dugu, esnea bihurtu dugu, baita ere marrubi zukua eta txampaia. Eta bueno, egin duguna izan da, lehenengo edaluntzian ardoa bakarrik bota dugu, eta ez da ezer gertatu. Bigarrenean, eta bueno, ikusten duzuenez, ba, bihurtu dira, bueno, lehenengoa normal, bigarrenean ur antzekoa, hirugarrenean esnea, laugarrenean geneukan marrubizukua, baina berreaktiboak bukatu zaizkigu eta ezin izan dugu berriro egin. Eta ezkenengoan txampaia edo sortu dugu. Eta azalpen zientifikoa edo da, bueno, hau ez da ardoa, da potasio permanganatoa. Eta egin duguna izan da, honetan ba, potasio permanganatoa izuri ikusteko. Bigarrenean bota dugu sodio tiosulfatoa. Eta horrek egiten duena da potasio permanganatoaren kolorea kendu eta orduan geratzen da ba, gardena edo eta badirudi ura dela. Hirugarrenean bota dugu baita ere sodio tiosulfatoa eta gainera bota dugu bario kloruroa. Orduan potasio permanganatoaren kolorea kendu egin da eta bario kloruak egin duena da auspeakinak sortu eta orduan badirudi esne kolorea edo hartu duela. Gero, laugarrenean bagenukan baita ere bario kloruroa. Eta baina ez diogu sodiotio sulfatoa bota. Orduan, kolorea mantendu egin du eta sortu izan dena da auspekina eta geratu da ba marrubi zukuaren kolorea edo. Eta azkenengoa ja bota dugu sodiotio sulfatoa kolorea kentzeko eta baita ere sodio karbonatoa. Eta orduan, karbonatoak egin duena izan da CO2a sortu eta orduan ba atera dira burbuilatxoak edo eta badirudi txanpaia dela. Eta hori da egin duguna. Mila esker Inigo.